Azalera podcastean jarraitzen dugu, eta gaurkoan gurekin ditugu Aritz Leturiaga eta Ugaitz Lekue. Eurak dira Arrankudiaga Trail lasterketako antolakuntzako kideak. Hain zuzen ere, larun bat honetan ospatuko da Arrankudiaga Toioko Trail lasterketaren 12. edizioa, okerrez banago. Baina aurretik, ostiralean bihar bertan aperitibo txiki bat prestatu duzu, eta zuek zarete, hain justu ez, aperitibo horren sukaldariak nolabait esatearren. Kontatuko duzu pixkat zer den biharko prestatu duzuen zera berezi hori? Bueno, bai, bihar erronka bat prestatu dugu, txirrindulari eta korrikalari baten artean, Aritz korrikalari eta ni txirrindulari, eta goiko ganera igo eta jeistea da erronka. Bai, beti egonda holan, urteetan zehar egonda holan, antxinako errekor bat edo goiko gane igo eta jeitsi 45 minutu inguruan edo egiten zala esaten ebana. Akreditatuta dago da pixkat leyenda urbana. Hori, da leyenda urbana eta gure dugu guk, hori, akreditatzea dugu. Olako marka bat, eta pentsatu dugu baitea, hori, korkalari bat, txirindulari baten kontra, egoteko lako ike moduko bat edo. Orduan, imaginatut erronka badela igo eta jaitsi goiko ganera, Arrankudiagako plazatik hasita. Imaginatzen dut hasierako partean txirrindulariak lan gehiago izango dituzula goraino igotzeko, baina gero jaitsieran konpentsatuko dituzula zera guzti horiek. Ez dakit nolari zareten prestatzen erronka berezi hau. Bai, hori da. Hasierako ideia ematen du, behintzat, goian edo korrikalari heldu aldela lehenago. Berantza, azkenean, bizikletarekin ez duzu hainbesteko esfortzua egin behar eta arrasago zoaz. Baina, ikusiko da, guraldia oberantz ematen du datorrela ostiralerako behintzat, baina ez dakigu, zelan dauen karrera. Ni nago, ikusten guraldia, euria egiten dauen edo, azkenean, euriak kaltetzen dago burua txindularia, baina ez dakit. Irudi guztia datorrela azkenean barikurako. Orduan lehia ez du gutxienez, ez? Bai, espero dugu, ez dakit. Hori, jaitxieran berak irabaziko nago seguro, baina espero dute igual gorantza, ez dakit, apur bat, pike apur bat egotea bintza. Erronka guzti hau, Arrankudiaga Zoioko mendi lasterketaren atarikoa da, baina enmarkatu behar dugu bai, erronka solidario baten bat bada, ez? Eta badauka, ez? Elkartasun ukitu hori, hain zuzen ere, Eskerrako Lagaren elkarteari bideratuko dituzue erronkatik ateratako etekinak. Orduan, asaltzen bai gozue pizkat, ez? Erronkaren, elkartasun faktore hori, nola iritsi zareten, ez? Eskerrak Lagaren elkartearekin harreman hau edo, ekitaldia bantolatzera. Bai, pentsatu genuen hori, apostu moduko bat egitea, baina ez dirua irabazteko, pertsona batek dirua irabazteko. Nahi dugu diru hori edo, elkarte batera bideratu, eta daukagu Eskerrak Lagarenen Ainhoa da ezaguna, herriko ezaguna, eta pentsatu genuen horretan, eta berak baiezkoa eman zigun, eta horretoriko dira parte hartzera erronka honetan. Eta gero, ekarpena izango da, bertan, jendeak apostu edo egin beharko du 2 euro, nork irabazten duen. Hori, apostu bakoitzeko, ez? Bai, eta... 2 euro pagatuko dira? Bai, baina, nahi beste aldiz alda... Bai. Eta hori, aukeratu behar dute ea nork irabazten duen, eta zein denboratan hori da, bai. Eta gero irabazten duena, ekingo du olako saskitxo bat edo, hola, nizten. Gogoratuko dugu, ikusle eta entzulei, Eskerrak Lagaren badela Ainhoa Jongituk sortu dutako elkarte bat, esklerosian izkoitza duen, pertsonei nola baite, ikusgarritasuna emateko. Apostuak egunean bertan, bihar bertan egin behar dira, imaginatzut, erronka abiatu aurretik, baina imaginatut herrian dira gongo dela zurru-murruren bat, edo gutxienez hau extraofizialki hitz egin dela norri izango dene. Herrian badabile, basatik paratzen zara eta mundu guztia bin, zenbat arratuko duzu, zelan doa entrenamendua, dana da bizor, atera nahian, ez?
zenbat denbora egiten duzun, Bai, edo? nik uste dana daudela ugaitzen alde, baina ez dakit. A ber, euriarekin, ba, igual, parekatuko direla kontuak, eta hori. Gero egunean bertan, ba, erronkasi eta 30 minutu emango ditugu, ba hori, apostoak egiteko. Eta hor, 30 minututan itxiko da, zer gutxi gora bera, bueno, eta kogan inguruan ibiliko gara, A ber, ikusiko da. eta hor, ja, jendeak erabaki beharko du, noren alde. Baten edo bestearen alde. Eta gizartetxean, ez? Hori bai, gizartetxean. Bai, Eta ikusi halko da, bai. Streaming bidez edo... Baina gizarten bakarrik, Gizarten. jarriko ditugu bi pantalla, eta hori bara bere ibilbera nondi doan, eta asmoa da grabatzea zuzenean, ba, GoPro baten bidez, horrelako kamararen bidez, baina hori ondino gabiz. Bueno, baina badu, logistikan hor, ez da erronka gutxa, badu hor... Bai, zaiatu gara. Baina oso ikuslei ere nola baiteko... Bai, hori, herria bentsat egotea... Bai. Pika egotea herria. Ondo. Ikusi dut ere, egin dituzuela elastikoak erronkan parte hartzeko. Imaginatu direla, ez, zera bakarrak, ez? Ez dagoela besterik edo... Bai, bueno, jarri ditugu salmentan, bai. Bari, batzuk animatzeko maizakin ugait, eta batzuk ni animatzeko, baina... Ez, eta oraindik ere, ba, erosi halko dira, badikoan egin halko da eskaera norbaitek nahi badu, ba... Oso ondo, eta barikoa, bueno, esan dugu hor, erronka horrek bai sortu duela, zirrara bat herrian, baina, bueno, berez, zita borobila, zita garrantzitsua ere bada, larun bateko Arrankudiaga Gazoioko mendi lasterketarena. Ez dakit, une honetan nola dauden izen emateak, bueno, nolako lasterketa horrek urten dutuen larun bateko. Bueno, hasta dakit igual aldatu behar dugu izenaz, egongo da lokatza bertan, eguraldi txarra dator zapaturako, baina, bueno, iaz be eguraldi oso txarrokin genuen, baina, bueno, eta inskripzioen aldetik, ba, ez dakit, 300 da piku parte hartzaile daude izen emon daia, baina, bueno, ondino... Aukera dago, oraindik bai, egunean bertan be aukera dago. Gauean itxiko dira inskripzioak egiteko aukera internet bidez, baina gero larun batean bertan egin daitezke be bai. Eta hori daude bi aukera, trailerrikoia eta mendi maratoi erdia. 12 ediziora iritsi zarete aurtengoan, bueno, nolabait egin du bere ibilbidea, hamarkada gainditu du lasterketak, nola baloratzen duzu? Kirol probaren evoluzioa, bueno, eduki duen garapena, eta baita herrian izan duen harrera, eskualdean. Bueno, ni adibidez mendi lasterketan eta aritz gehiago ibiltzen dela, berak jakingo du, baina ematen du hori izentxo bat edo hartzen ari dela. Lehenengo proba horretatik. Bai, lehenengo ez dakit zenbat parte hartzaile egongo ziren, egun inguru edo ez dakit. Ja, ez dakit noiz izan zen urtetan, Baina, bueno, gero jan gara hori sartzen trailerrikoia, gero txakurrosa aurten ez dugu egingo, baina aurreko urtetan ere egin dugu, aurten hartzen alditxo bat hartu horrekin, baina bai, ba, herrian, gainera herriaren txat, badaolako egun garrantzitsu bat, bazkenean, kanpoti datozen jentea aparte, ba, herriko, ba, ez dakit, laguntzailentik gora izate ditugu, ba, parte hartzen be bai, ba, hori, trail lasterketetan, eta orduan nik uste gero sortzen den olan jai giroa eta ba, polita izaten dela herrian txat. Hori ere importante da igual da azpimarratza, ez? Ba, jende asko dagoela hemen trailaren atzean, osea, jende askoren lan voluntarioa behar dela, ez? Horrelako ekimen bat aurrera ateratzeko. Bai, hori da, lantaldea dago urtean zehar antolatzen, baina gero ba, egunean bertan, ba, hori, esan dudan nahi, 100 gora laguntzaile edo eukiten ditugu normalean, eta dana borondatez egiten dute, eta ba, ez dakit, elkarlanean sortzen dugun lasterketa modura hartu dugu hau, eta hori, herria, ba, Euskal Herri mailan, ba, ez dakit, ba, azkenean leku askotatik dator jentea, eta ba... Bueno, giro polita orduan aurreko baterako. Euria, aparte. Bertaratzen diren sale eta ikusleentzako gomendiorik, eguraldi kaskarra iragarrita badago ere, badago nonbaitera gerturatzerik, bai korrikalariak animatzeko. Bai, bueno, a ver, azteko kotxez igual ez etortzea, garraio publikoa erabile laute hobeto, ze azkenean Arrankudiaga da herri txikia,
eta soiotik ere pasatzen da, orduan soiora hurbildu daitezke, eta gero mendi puntatik ez da pasatzen, baina Madalena, Basakotxe, horra hurbildu daiteke jentea, leku polita dira, eta ez dakit. Guardasolarekin, baina bai, etortzea jentea bai. Primeran, ez dakit azken konturen bat nahi duzuen apuntatu, jendea jakinaren gainean egon dain, zerbait berezia nahi duzuen aipatu lasterketari buruz. Bueno, gu laguna garela, Bai. baina bihar emango dugula dana, bakoitza. Bai, azkenean gu herriko kirolariak gara eta gure asmoa da hori. Gainera aukera izan da gauza on bategaitik, daukagun guztia emango dugula. Gogoratuko dugu erronkaren hitzordua, bihar ostirala, ze ordutan abiatuko zarete? Seirak laurden gitzitan. Seiak laurden gitzitan plazatik, eta, bueno, plazatik. aipatu duzuen bezala, gerturatzen denak ere, bueno, akazukiko du jarraipena egiteko aukera gizarte. Bai, bueno, ibilbidean zehara jarri gaitezke ikusten edo, baina bestela hori gizartetxean jarri gaitezke bai pantaila aurrean, eta hori, jarraitzeko. Ospatuko duzuen nolabait, gero bukatzen denean. Zerbait egin beharko dugu, Ez dakit, depende. Ki asko badago baina ez dugu berri. Ondo afaldu, bueno, beti izan ditugu pikea, baina ondo ematen gara. Bueno, mila esker ona bertaratxagatik erronkaren berri ematera, irabaz dezala indartsuenak, eta, bueno, gero jarrai dezala zuen laguntasunak ostiraletik aurrera ere, hori dela importanteena. Mila esker, eta sorte hone ostiralean, eta sorte hon baita ere larun bateko lasterketan antolakuntzen. Eskerrik asko. Eskerrik asko.